Ikasleentzat da leiho bat mundura ikusteko guzti hau denona dela, denok egin aldogula eta denontzat divertigarria izan leikela inkluso. Galaxia proiektua ezagutu dut, lanean dekoguleko gauzelako emakume talde oso potente bat, olako gauza guztietara animatan garenak, ze azken finean ikusten dugu beharrezkue, zelan erakutsi munduari gube gai garela eta emakumeak bebai estean proiektuetara eta estean ikasketetara eta estean mundura zelan balio asko erakutsi aldotxegun eta emon aldotxegun, eta olako gauza guztietara apuntetan gara erraz. Galaxia proiektuak azken finean guk ikusten dugun mundu kulturalki estean maskulino hori munduratu egiten dau, lurreratu egiten dau, eta ikusten dau bebai emakumeak oso gai garela mundu horretan parte hartzeko eta asko emoteko dekogula. Esteameko mundua oso zabala da, aukera asko dekoz, eta orduen hasten dabil une oro, beti pentsetan dugu enpresa handizetan bakarrik lanen leikela, baina izetez, enpresa txikienak, erakunde txikienak eta denda txikienak beharrezkoa deko STEM jendea. Eta STEM jendea gauza txikitik hasita, imagina boligrafo big bat, zelan funtzionau bidauen eta ze aukera deko zen. Erabiltzaile batentzako, mundu oso bat zabaltzen jako gure aurrien. Askotan zaila da profesional moduen guri eltzie oinezko jendearen gana, espliketan zer egiten dugun. Askotan pasetan jaku, azten gara berbaiten konversazio txiki baten eta azten gara kontetan zer egiten dugun eta jendea harritu egiten da. Olako proiektu batek azken finien emoten dozkune da leiho bat kanporuntz eta emoten dozku herramienta oso potente bat jende guztira hiegetako eta esteamen anistasuna lortzeko, ez? Galaxia herramienta oso potente bat da eta aukera oso on bat da, así que animo zaitezi.